Gema Jokin Zaitegi 2022. Urtean, zeuk eskuratu zenuen, saria emakume izoztua izan da. Horren emaitza, Ani Ernaux, Nobel sariduna. Nolakoa izan da lana? Izan da gogorra, prozesu nahiko komplikatua, bi arrazoirengatik. Alde batetik itzulpena bera egin zaidalako zaila, jatorrezko testuan nik uste baina askoz ere zailagoa izan delako. Eta bestetik neure egoera pertsonala ere etzelako egokiena, olako lan bati heltzeko zenia nintzen liburua itzultzen, ama izan berritan, 2 hilabeteko umean neukala, eta orduan dena pilatu zitzaidan, eta horregatik izan da komplikatu samarra prozesua. Gema, hizkuntzakiko maitasuna beti danik? Bai, txikitatik gustatu izan zaizkit hizkuntzak eta eskolan ere horixe zen ondoena ematen zitzaidana, hizkuntzak eta euskara, gaztelera, ingelesa, eta gero ikasi nuen itzulpengintza eta interpretazioa, lizentziatura Gasteizen, eta bai, harrezkero ibili naiz hizkuntzarekin lotuta itzultzaile ordutik orain arte, gaur arte. Profesioz itzultzailea zara, eta gero itzultzen ez bakarrik zure lanari dagozkion kontu teknikoagoak esango dugu, literaturan be aurretik badituzu beste itzulpen batzuk? Daukat aurretik beste itzulpen bat, orain dela pare bat urte atera zen nire lehenengo itzulpen literarioa, Edna O'Briennen The Country Girls trilogiako lehenengo liburua, Landaldeko neskak, gure izan zen, eizie itzultzen elkartearen literatura unibertsaleko itzulpen bekari eskerrak, eta gero aurten atera da, aurten ez iazko abenduan atera zen emakume izoztua eta hau izan da Jokin Zaitegi bekaren bitartez. Lan ezberdinak izango dira, bat eta bestea, baina antzeko tasun hori dutenak, literaturi dagokionez, badago hor, sortze lanetik apurbet, zeure aldetik jartzen duzuna? Bai, genero literarioak ezinbestean eskatzen dizu sormena lantzea eta sormena aplikatzea, baina nik uste sortzaile ere tamainan izan beharko genukeela, ze gerta daiteke batzutan, itzulpen batekin irakurri eta liluratuta gelditzea oso txukun idatzita dagoelako, baina benetan itzulpen txarra izatea igual jatorrizkoa ez dagoelako idatzita. Orduan itzultzaileak bai jarri behar du beretik, baina neurrian eta kontuz, nik neure burua ez dauka sortzailetzat. Gonbidatu egingo dugu, baten bat, gertutik jarraitu duena prozesu hau, besteak beste epaimaiko kide izan zen, eta Euskal Herrian daukagun itzultzaile ezagunenetako bat izango da bera, nor gehituko zaigu? Aiora Jaka etorriko da, itzultzailea, zuk esan bezala, eta itzulpen lan mordoska bat egindakoa, eta sari bat edo beste irabazitakoa, eta azkeneko itzulpen lan hain justu ere izan du Ani Ernauxren beste liburu bat, Memoak de Fil, neska baten memoria oraindik ez da argitaratu, eta bai, izan zen epaimaikide, ni aurkeztu nintzen deialdian. Ea, poetizatu, bihurtu dena poetiko. Egin ezazu zeure pelikula idilikoa, askatasun galduari buruz. Egia da maite nuela nire bizimodua, etxipenik gabe pentsatzen nuela etorkizunean. 2022ko literatur Nobel saria eskuratu zuen, Ani Ernaux, idazle frantziarrak, Gema, eta nik aitortuko dizut momentu horretan ezagutu nuela. Berez da idazle bat aurkezpenik ere behar ez duena, ematen du gaur egun mundu guztiak ezagutzen duela Ani Ernaux, eta are gehiago, 2022 Nobel saria irabazi zuenetik, eta bai, fama handia dauka lehendik ere bazeukan, da idazle frantziarra, Normandiako herri txiki batean jaiotakoa, 1940an, eta ikasi zuen filologia frantsesa, eta ibili zen institutu batean eskolak ematen, literaturako klaseak ematen, eta gero hasi zen literaturatik bizitzen. 74. urtekoa du uste dut lehenengo liburua, Les Armoires Vides, Armairu hutsak, ez dago oraindik euskaraz, eta emakume izoztua da haren ibilbideko 3. liburua, 81. publikatua. Orain gustu handiz irakurri duguna, Ernauxren obra, nik esango nuke jan egin dudala, azken urtietan, baina begirada honekin eta gaur egungo begiradakin, zer erreza den neurtzie, bestak beste 80ko hamarkada hasieran idatzita dagoen liburu bat, iruditzen zaielako oso gaurkotua dela gaur egungo oso historia bat dela, baina 80ko hamarkada hasierako da, horrek dakarren ausardiarekin idazleari dagokionez sasoi horretan. Bai, hori da, 81 publikatu zen, eta hor kontatzen diren kontuak dira are aspaldikoagoak, Ani Ernauxren txikitakoak, 40, 50, 60ko hamarkadakoak,
Eta deigarria da ez, nola gaur egun horren modan dagoen Ani Erno ez, eta nola hor kontatzen diren gauza askorekin identifikatuta sentitzen diren belaunaldi berriak, Ani Erno baino belaunaldi askoz ere gazteagoak ez, eta hori printzipioz ez da seinale ona berez ez luke izan behar ez. Intimitatearen politika dela eta azkenien pertsonala politikoa dela aldarrikatzen duen idazle bat izango delako zalantza barik, baina bire ibilbide osoan, orain hasi gara gu ulertzen zer zan hori, baina ematen du emakume honek bere obran egin duela, ezta? Hori? Bai, pertsonala politikoa da beti eta Ani Ernoren kasuan erabat ez, berak 2022ko Nobel saria jasotzeko ekitaldean hitzaldi bat eman zuen, eta hitzaldi hartan besteak beste esan zuen, bera hasi zela idazten helburu batekin. Hau da, ulertu ahal izatea zerk eraman zuen bere jatorriari eta bere ingurune sozialari uko egitera, zerk apartatu zuen bere ingurune edo jatorri sozial hartatik, eta esan zuen idazketaren bitartez hasi zela arakatzen edo bere haustura sozial eta familiar hartan, eta hola joan zela nahi gabe bezala edo berez bezala eraikitzen literatura sozial eta feminista bat, eta erabakizuela idazten segitzea, eta esaldi hau famatua da, bere arraza mendekatzeko eta bere sexua mendekatzeko, hau da, beheko klaseko emakumeak mendekatzeko, eta hortarako egiten du niaren literatura delako hori ez, literatura autobiografiko hori, bere bizi esperientziak eta bere bizipenak kontatzen ditu, baina kontakizun kolektibo bada era berean, ze gizarteko zati handi baten errealitatea ere azaleratzen du, eta ez azaleratu bakarrik, salatu ere egiten du ez. Eta Ani Ernori buruz esaten da singularra unibertsalizatu egiten duela, eta beraz pertsonala politizatu ere egiten du bai. Nolakoa izan da? Bere unibertso horretan sartzie, Gema gainera hainera intensoan, oso denpora laburrean itzuli behar izan zenuen. Liburu nahiko mardula, Ani Erno kontuan izan da, liburu metxu hauek eta fina hauek irakurri dizkiegu, beste moduzko esperientzia izan da. Bai, izan da, zaila, lehenago ere komentatu dut, neure egoera ere, etzialako idealena olako lan bati heltzeko, ez, izan da zaila, itzulpena bera, oso testu zaila egin zait, eta Ani Ernok itxura batera ematen du erraza edo izan behar duela itzultzeko, ez, esaten da Ani Erno hori buruz, daukala idazkera neutro, objetibo, plano, xamarra, idazten duela. Zuzena, bai. Bai, hori esaldi laburrak, hitz gutxikoak, eta bakarrik ekintzen narrazio soila, ez, baina egia da, liburu batetik bestera, alde handia dagoela ez, oso modu diferentean idazten duela, eta emakume izoztuak esate baterako ez dauka zerikusirik gertakizuna liburuarekin edo pasio hutsa liburuarekin. Gaia diferentea da, kontatzeko modua diferentea da, eta esaten da ez, idazkera aseptiko samarra daukala, ez duela emoziorik eta azaltzen, baina emakume izoztuan badago emozioa eta dago asko ez, eta hori itzultzea, izan da zaila topatzea, berak benetan adierazi nahi zuen hori, euskarara ekartzea, ez, zehazki eta hitz ez hitz. Bai, komplikatu xamarra. Argialdiak liburua gomendatzen dut, ze ipuin batzuk ditu, non gai asko ikutzen dituen, ipuinetan, naiz eta pentsatzen dugun ipuinak bakarrik umentzako direla, pertsona adinduentzat baita ere asko erabiltzen dira, eta egia esan, ikutzen diren gaiak oso interesgarriak dira, ze egunerokotasunean ez daude oso normal ikusita, eta asko gustatu zitzaidan. Jokin Zaitegi Bekaren Nobel sariak azken urtietan euskarara ekartzen, baina Bekaren helburua badalako, nazioartean egiten den literatura eta literatura klasikoa euskarara ekartzie, euskarara ekartzie. Ezberdina da, beste hizkuntza batzutara ekartzie baino, bestak beste, Ani Erno umetatik, pertsonaia umetatik, 30 bat urte bitarterako bidea kontatuko digu, eta besteak beste, umetako euren esakerak, jolasetarako erabiltzen dituztenak, jolasak, kantuak, irainak, hori guztia nolekarri euskarara momentu baten, eta buruz nabil, Maritxu Norasoazekin horrelako joku bat begiten zu. Klaro, euskarara ekarri behar da, horrek dakarren guztiarekin, eta, ederra, lana alde hortatik, baina zaila be bai. Bai, zaila da, eta hor hartu behar dituzu erabaki asko ez, Ani Erno bada idazle bat erreferentzia asko erabiltzen dituena, erreferentzia kultural asko, Ani Ernorentzat kultura oso importantea da, eta hori nabari da haren liburuetan.
eta referentzia kultural horiek dira denetarikoak dira liburuen izenburuak, abestiak, abeslariak, pelikulak, eta baita referentzia popularragoak ere, ez? Telebistako programak. Bai, irratsaioak, txikitako abestiak, esamoldeak, eta bera normandiarra, orduan normandierazko hitzak eta esapideak ere sartzen ditu. Eta orduan zer egin horiekin, ez nola ekarri horiek euskarara edo bere horretan mantendu, ez? Daudenean itzuli hitzez hitz, edo egin olako lokalizazio moduko bat, baina horre ere, egia esan Maritxu Norazoa aipatu duzu, eta horrekin izan nuen zalantza, ez, zenbateraino zen egokia hori euskarara ekartzea, hori horren beste euskalduntzea, iruditzen zitzaidan ez ote zen gehitxo lokalizatzea itzulpena, ez, eta gainera bukaeran editoreari bidali nion itzulpena eta itzulpenarekin batera aparteko dokumento bat esplikatzeko, hori zalantza izan dituen, eta hori airean gelditu zaizkidan gauza batzuk, eta Maritxu Norazoa zena ere aipatu nion, esan nion, ez dakit honekin zer egin, ez nago seguru, eta azkenean holaxe joan da, eta bai, hori da, edo bere horretan mantendu, eta referentzia kultural hori galdu, edo nolabait lortu irakurlearekiko konexio hori, euskal irakurlearekiko konexioa, ulertzeko zeri buruzari garen, referentzia kultural bati buruzari garela. Ulertzen dalako, irakurle moduen, eta esango zu, kantu oso ezagun bat izango da, dinot, danok ezagutzen duguna, sorreran eta bar, eta oso ondo karrita dagoela, gainera egiten du, joku bat egiten dabe bai kantuarekin, eta hori guztia. Esan duguna, ez dakinik, ama izan barri, momentu honena den, emakume izoztuan murgiltzeko. Bai, itzultzeko desde luego ez. Nik ikasi du, gauza asko ikasi ditu itzulpen honekin, ikasi dut lehen egina baino beto itzultzen, eta ikasi dut itzulpenak egitea ez dela bateragarria umeak egitearekin gauza bat edo beste egin behar dela, baina biak batera ez. Eta bai, alde horretatik nire sentitu naiz nahiko anier, ez? Itzulpen prozesua zaila egin zait horregatik, neukalako alde batetik itzulpen lan oso zaila, benetan zaila nire ustez, eta bestetik, ume jaio berri bat, eta amatasuna, eta horre berekin dakartzan. Eta liburuko giro itogarri hori? Bai, ba. Nik itzuli barik eta umerik euki barik sentitu dudana? Dinot, bai, ba. Liburuko giro itogarri hori nola kudeatzen da? Dinot, hemen itzultzen zabiltzelako, sekulako lana dalako, ordu asko eskaini behar dizkiozulako. Eta gero, pertsonalki, zeuk esan dadakigu, justo segertatu zan be bai, momentu horretan. Bai, eta hori, ni ere ama izan berri eta gauza mordoa egiteko umearekin eta etxearekin eta horiana, eta gero holako lan bat eskatzen dizuna, denbora asko pasatzea, eta ez denbora gainera kalitatezko denbora, ez zintzara ibili gaur ordu laurden egingo dut, eta orain beste 10 minutu tartetxoa daukat, eta pixka bat egingo dut, ez eskatzen dizu, jartzea lasai eta gutxienez pare bat ordu behintzat pasatzea itzulpen horrekin, eta ume jaio berri batekin, dena komplikatzen zaizu, eta holako lan bat zer esanik ez. Eta zuzen ere, Aniernok horri buruz hitz egiten du liburuan, ez bukaera parte horretan, bera ere ama bihurtzen denean, esaten du zenek ez, ze komplikatua den emakume batentzat dena bateratzea, dena kontziliatzea, etxeko lanak, familia, amatasuna, zaintza, lanbidea, eta noski ahaztu aisialdearekin eta zeuretzako denborarekin. Eta bai, nik ere bat egin dut Aniernorekin alde hortatik eta begiratze pedagogikoa emakume izoztua itzuli beharrak eragin izana, sufrimendu hori, ez? Zelan dokumentatu zara, bestiek irakurrita, eragina dauka horrek, zeure lan erabiltzen zu, edo jatorrikotik gaztelerakoak nola sartu bere idazketa unibertso horretan? Nik ezagutzen nuen lehendik Anierno, irakurretan neukan justu emakume izoztua izan zen nik irakurri nuen Aniernoren lehendabiziko liburua, Nobel saria irabazi aurretik eta La mujer helada, nik gazteleraz irakurri nuen. Eta irakurretan euskan, haren euskarazko beste itzulpen batzuk, Igel argitaletxeak aspaldi ateratakoak, Joseba Urteagak itzulitakoak eta ez dakit, 3 bat liburu edukiko nituen irakurrita, bekara aurkeztu aurretik, eta gero itzulpen prozesuan dokumentazio lanetarako eta irakurri ditut beste liburu batzuk, eta egia esan oso ondo etorri zait, zedakigun bezala da idazle autobiografikoa eta liburu batetik bestera gauzak errepikatu egiten dira, ez? Liburu batean era batera esplikatzen ditu, beste liburu batean bestera batera, eta nik duda asko argitu ditut beste liburu batzuk irakurrita, bai. Eta gero esan duguna, ze ibilbide luze daukan berak, eta zenbat liburu plazaratu dituen, eta estilo aldaketa hori nabaritzen zaio berari bai, bere ibilbidean, eta hau esan dakue, hasierako sasoi haietara joan behar gara liburu honekin. Bai, nik esango nuke igual hau dela Aniernoren libururik kompletoena edo kompletoenetako bat behintzat, bai, haren beste liburuak dira igual itxiagoak edo gai aldetik, ez?
tratatzen dituzte gai jakin batzu bakarrik, esate baterako Gertakizuna izeneko liburuan, hitz egiten dugu berak aspaldi izan zuen abortu klandestino bati buruz, edo Lekua izeneko liburuan aita da gai zentrala, emakume bat izenekoan ama, baina hemen emakume izoztuan askoz ere gai gehiago ukitzen ditu, ze hasten da haurtzaroa esplikatzen, eta gero joaten da faseka, ez, aroz aro, helduarora arte dena esplikatzen eta gai asko eta asko ukitzen ditu, mahai gainean jartzen ditu, ez? Besteak beste genero rolak, botere harremanak, sexualitatea, amatasuna, zaintzalanak, ezkontza, hori dena. Bueno, esan dugu, Normandiako familia batetik, ama eta aita, beretxien gainera, bueno, roloiek ama sukaldean, ez dugu aurkituko aita izango da, sukaldean arituko dana, ama ganoraz ibiliko da dendak eta aurrera eramaten, momentu honetan. Dinot, guretzat be Euskaldun moduen, agian etzaigu Kostako Herriko bateko izan dani, etzait hori oso arraroa egiten, eta esaten duena emakumeen indarra eta hasieran hasten da horrela, eta nola identifikatzen garan, eta berak ez du ezberdintasun horiek ikusten bez, berak ikusten du gaitasun hori daukala, ikasteko, unibertsitatera joateko, bere askatasuna kudeatzeko. Momentu baten hori guztia galduko du, hor hasiko dira, desberdintasunak, hor hasten gara danok konturatzen, berdintasunik ez dagoela. Alde horretatik esango nuke, agian liburua hori da, amatasuna eta emakume eta gizon ezberdintasun eta bar, baina badala askatasun galera bati buruzko historia bat. Bai, erabatekoa izozte historio bat, ez? Nola poliki izoztuz edo harri bilakatuz doan emakume bat, ez? Eta Haurtzaroarena komentatu duzuna oso interesgarria da nola aletzen duen bizitzako fase bakoitza eta nola hasten den haurtzaroa aletzen, ez? Eta hasten da hasieratik lehen lerrotik omenaldi edo gorazarre moduko bat eginez bere emakumei, bere familiakoi eta bere ingurukoei, ez? Eta gero liburu osoan erakusten du gainera amarenganako maitasuna eta miresmena, eta esaten du mundu zabalaren lehenbiziko oihartzuna amaren bitartez iritsi zitzaiola eta harro dagoela eta beti egon dela harro neska bat izateaz amarengatik, eta kontatzen du nola txikitan ez zuten hori inolako genero arauri gabe, genero estereotiporik gabe, berak izan zuen familia matriarkala argita garbi, amak zeraman etxeko pisua, amak hartzen zituen erabakiak eta aitak eta amak zeuzkaten rola kalderantzikatuta, ez? Aita arduratzen zen besteak beste kozinatzeaz eta etxeko lanak egiteaz. Eta gero aldatzen denean eskola pribatura eta ikusten dituenean hango andereño eta maistrak eta bere gelakideen beste amak, ikusten duenean ze diferenteak diren bere amarekin konparatuta, orduan konturatzen da berak ordura arte ikasitako guztia oker dagoela, gaizki dagoela, ez? Badaudela genero arau batzuk berak ez dakizkienak. Eta hor hartzen du izugarrizko kolpea, hor hasten zaio, ez? Nik aipatuko nuke niretzako kultuko liburua delako batez ere Ian McEwanen First Love, Last Rites, gaztelaniaz izango litzateke, Primer Amor, Últimos Ritos. Eta da liburu bat ipuinena ere bai, ni beti ipuinaren alde badakizue. Pixka bat geratu dena Ian McEwanek izan du ikaragarrizko karrera distiratsua, baina novelagile bezala hain zuzen ere. Dela azken finean idazle profesionala izateko modu normalena alegia. Baina nik ezagutu nuen ipuingile bezala, da bere lehenengo ipuin liburua oso gazterik argitaratu intzuena, da oso liburu muturrekoa, radikala, morbosoa, zentzu batzuetan, pixka bat urrundu egiten dena gero egin zuenetik, baina niretzako maisulan bada, eta bai, nik asko miresten duan ipuin liburua. Bueno, azpimarratu asko, baina bat aipatzearren Etiopia, aipatuko nuke, Bernardo Atxagaren poesia liburua, 17 urterekin irakurri nuen, eta txundituta utzi ninduen, erakutsi zidan zer gauza egin zitezkeen euskaraz literaturan. Eta hango asko esaldi luzeak ziren eta azpimarratzen dituen, beren sintaxi berezia hobeto ulertzeko, eta hori daukat gogoan bai. Liburu asko daude, baina nahita hartu izan dut, hartu nahi nuen itzulpen bat, pixka bat behar bada itzalpean geratzen dialako, eta dau, Nirlit, Aiora Jakak itzulia oso gustora irakurri nuen, behar bada pixka bat beste errealitate desberdinago bat gerturatzen digulako,
narratzaile kanadarra udatan joaten da iparraldera, inuita herriska batera, eta bertako bizimodua kontatzen du, eta bizimodu hori gerturatzen dio irakurleari, nik uste askorentzat ez ezaguna, eta ari da kulturaz, kultura asimilazioaz, baino baita maitasunaz, gorrotoaz, adiskidetasunaz, eta oso modu poetikoan idatzita barkatu, horregatik irakurri nuen horren gustora, paisaia elurtuak laguntzen du horretan. Esan alzinaten inoiz, hire begiak zoragarriak zirela eta hire irribarrea ere bai. Bizitza arriskutsua da hemen, emakume ederrentzat. Kultura universala, itzultzeko helburuarekin jokin zaitegi beka, aiora ze moduz? Ondo. Eta bestak beste, epaimaikide egon zinen, Gemak beka eskuratu zuen urtean. Bai, Nora Arbelbide eta Joseba Urteagarekin batera. Joseba Urteaga lehen aipatu dugu Anierno itzulia dula 3 liburu itzuli zituen, 2003 hortan. Eta hirurok egon ginen hor, ez da izan lana dozena bat gutxinez irakurtzen, eta ez da lan erresa. Nola irakurtzen du itzultzaile batek, itzulitako liburu bat? Ze begirekin? Lehenengo irakurle begiekin. Lehenengo filtro hori da, zeintzuk baztertu hasieratik eta zeintzukin gelditu zean gustora. Eta gero azten gara konparatzen jatorrizkoa, eta nor lortu du ondoen ematea, baina hor ere, literatura, lehen aipatu duzu, sormen lana ere bada, eta asko dago norberen estilotik. Orduan, asko da, gusto kontua, estilo kontua, itzultzaile bakoitza bere estiloa du, eta ze testu, ze itzulpen gustatu zaion bakoitzari gehien. Orduan, noski zuzentasuna eta jatorrizkoarekiko halako fideltasuna, eta hori dira behar bada lehenengo irizpideak, baina hortik aurrera, baina hori betetzen dituzten asko daude, itzultzaile on asko dauzkagola uste Euskal Herrian gaur egun zorionez, orduan lehiaketetan hori izaten da, gero azkenean, bi irizpide horiek minimo bete behar ditu, eta hortik aurrerago ze estilok bete zaitun gehien. Zein da itzulpen lan non bat? Lehen eman didazun erantzun bat, Gema, gauza bat jatorrian, ez dakitz, traketx irakurtzen badan edo kostatzen bada, eta tentazio badaukazuzuk itzultzien gauzak errasteko eta bar, klaro, irakurleari emango diozu gauzak eginda, baina agian ez da izango bez fidela, orduen, zein da itzulpen lan non bat? Zein da formula? Suposatzen du liburuen arabera aldatuko dela. Eta hor ere itzulpen teoria ikasi, ikertu, irakatsi. Irakasle moduen galdetzen. Eta hor ere egon dira teoriak eta teoriak ezin da itzultzeko moduena. Eta garaiarekin ere aldatu da noski horre ez. Garai aipatzen da betiko Frantziako 19. mendeko Lebelzen Fidel hori ederra izan behar du, berdin da ez bada Fidela. Eta hori, esan nuke gaur egun aldatu dela ja. Eta gaina gaur egun jatorrizkorako zuzeneko lotura hori asko zerrexagoa daukagu, teknologiei esker, hizkuntza ezagutzei esker. Orduan, nik uste gaur fideltasunari edo behintzat jatorrizkoaren estiloa respetatzeari asko ze garrantzia handiago ematen zaiola berbada garai batean baino. Baina zein da itzultzeko modu honena, ez dago erantzun. Uste nahiko subjetiboa dela zer den itzulpen hona, ez? Bai, batzuek esaten dute itzulpen batek zehatz eta mehatz jarraitu behar diola jatorrizkoari, eta beste batzuk igual lizentziatxoak hartzearen aldekoagoak dira, ez? Nik uste oreka topatu behar dela jatorrizko testuarekiko leialtasunaren eta zeure hizkuntzaren egokitasunaren artean, eta hor pixka bat igerian ibili, ez? Bai, hoize. Eta gero esan duguna, baiz jokoren bat badau, edo hor badauen kanturen bat, edo ekartzen zaituen zeure begietara, azkanien, bekaren helburua hori delako ez da, ez berdina izango da, gazteleraz irakurtzea kasu honetan, edo euskeraz irakurtzea eta berretabar, ekartzi geure begizetara, da geure pentsatzeko kodetara be, bada eskertzen dan alegin bat. Bai, eta gero, zer da ondo itzultzea, gauza da gaztelaniara, inglesera, holako hizkuntza hegemoniko onditera, eta beste bat zer da ondo itzultzea euskerara. Eta euskerak daukan arazo handi bada irakurle falta. Eta orduan liburu bat argitaratzen duguna, itzulpen bat argitaratzen duguna, nahi dugu lehenengo gauza irakurtzea. Orduan hori ere beste pisu handia dauka, hartzaileak gustora hartuko
zerbait produzitu behar degula. Orduan, bueno, ez, berbada inglesak ez daukara hori, edo ez, inglesak salduko du, inglesak hartu ditzake, inglesa bezala frantsesak edo gaztelaniak, ez dakit, beste arrisku batzuk, saietuko naiz egiten trakets jatorrizkoa bezala. Euskeraz, berez gutxi saltzen da, gutxi irakurtzen da euskeraz, itzulpenak are gutxiago, eta gainera ematen dugu produktu bat zaila eta traketsa, orduan beste exigentzia badala, berbada, euskeran egoera eta euskal irakurlegoaren urritasun hori. Bai, behitu, niri asko gustatzen jat, La Cocina Completa, Maria Mestayer de Txauena, bera izan zen Parabereko markexa, holan andra bat bilbokua, goi maiakua, klase holan altukua, eta berak idatzi zen liburu bat, 1923an, eta bitxixa da, ze errezetetaz aparte, da solako gauzak, ez dakit, zelan negoziatu harakinakin, zelan garbitzu zilarrezko sardeixkak, koiarak, eta holan da, ez dakit, bitxixa da, asko gustatzen jat, eta erreferentzia bada niretzako. Gustatzen jat, bidaia prestatzen dutenean, bertako idazleen baten liburua aukeratzea, edo bertan oinarritutako istorio batena. Eta adibidez, Egipton egon nintzanean irakurri nauen Agatha Christien Heriotza Nilo ibaian, gainera hor itxoin nauen justo gurutzaldia hasi zanean, da hor hasi nintzen balkoian irakurtzen da, ez dakit da, oroitzapen oso politxa dauka liburu horrena, eta bidai horretan bai irakurri nauen El Himen y el Hijab, zala idazle egiptear batena, eta da iraultza sexuala apur bat mundu arabiarrian da oso gomendagarria. Libururik bitxiena igual izango zen, bat ez dana irakurtzeko, baizik eta idazteko, deitzen da listografi eta da zerrendak itxeko. Laguneko paritxu zuztien, ezagutzen doztie, eta badakix apur bat soro nabilela holan zerrendak idazteko eta hori nahiko bitxixa da. Zer egin, nola gozatzen zuie, benetan maitezun liburu bet itzultzen, eta zer egin itzultzen ari zarela, sentitzen bazu, harrapatuta ez dauzela guztiz, edo ziozera itxik, ez da momentu autore horretarako edo historio horretarako, nola eraman bi aldeak, azkanien zuek lan bat egiten zaudetelako, baina ez da segurazki zuek momentu horretan, azaleratuko zenduketena idazle izan da. Itzultzailearen argiteilunak? Bai, zer egin, negar egin eta alduzuna, ez? Eta esan duzu, idazle hori gustatzen baldin bazaizu, eta hobeto zuretzat, ez? Niri Anierno bai gustatzen zait, egia da ez dale idazle bat liluratu egiten hauena, jende asko liluratzen duen moduan, ez? Baina hala ere, saiatu naiz ni ahalik eta lanik onena egiten, eta nuen modu fidelenean ematen euskaraz, gainera jakinda, dela idazle bat, jende askori gustatzen zaiona, ez? Esku askotatik pasatuko dena, itzulpena izateko. Orduan, sartu liburura eta ez sartu lanera sartzen zara azkenean itzultzen ari zaren liburu batekin, ez zara sartzen patxa sartuta irakurketaz gozatzera, ez, ni behintzatez. Eta oso diferentea da liburu bat hartu denbora pasarako edo hartu lanerako, ez, itzultzeak egin behar du hori testua hartu eta luparekin disekzionatu ondo eta fijatu irakurle estandarra fijatzen ez den kontuetan, forman eta estiloan. Eta horrek ekartzen du batzutan, niri hori gertatzen zait behintzat, liburuaren osotasuna edo ikuspegi orokorra pixka galtzea. Gehiago erreparatzea nola esan da dauden gauzak, nola formulatzen dituen esaldiak, nola lotzen dituen, eta ezain beste erreparatzea edukiari eta perspektiba hori pixka bat galtzea. Bai, nire oine itzuli duten liburu honekin, behin baino gehiagotan pitxatete, txingoet, esango diet ezin detela. Hori zailtasun horiekin, eta gero aipatu dituzu referentzia kulturalak ere, honek ere behin da berriz, eta horrek asko oztopatzen indula iruditzen hori, aria galdu eta goin bilatu behar, eta aldizkari honen izenburua nola zan zehazki, eta nola emangoeten, eta nortzan kantari hau, zeren kantari horren izenarekin egiten du hitz joku bat, frantsesez, eta horrekin, baino, orduak galdu, bila dokumentatzen, eta aria galdu eta edukitek atera. Eta sintaxiakin lotutako arazekin, da batzutan, behin baino gehiago eta petxatu, esango diet, ezin detela egin, eta abandonatzeko... Zelan ederra, hori inozutik kanpotik lan egin barik, zebek irakurten zelan ederra, zuek egiten duzunak geuretzat, non jartzen dira mugak, esaten gabiltzena, hemen bila azten bazara, aritik atera eta egon altzara 5 urte.
Bai bere biografiak irakurtzen, bai bere beste obra irakurtzen, esan duguna, Basaso irazoaz eta berak entzuten zituen kantuak edo berak ikusten dituen pelikulak ikusten, non jartzen da muga? Prisaren arabera izango dabe bai, baina esaten zabiltzena, sartu eta lanera noa liburura, azten mazara adarretatik? Bai, gu joaten gara hitzez hitz eta begirazan bat hitz dauden liburu batean, ez pila bat, eta gainera Ani Ernoren kasuan hitz asko eta asko erabiltzen ditu oso espezifikoak, ez iritzira hautatutakoak, baizik eta zehazki hitz horiek, eta horiek euskaraz emateko hitz egokiak topatu behar dituzu, eta hola galtzen duzu denbora pilo bat, gero atoz erreferentzia kulturalak, ez? Ani Ernoren liburuak eta emakume izoztua ere bai dago erreferentzia kulturalez blaituta, eta nik zalantza izan nuen. Oinoarra jarri behar ditut erreferentzia hauek esplikatzeko, irakurlea galdu egingo da, zenbateraino lagundu behar diot, baina ikusi nuen zenbat erreferentzia zeuden eta erabaki nuen hasieratik erreferentzia bat bera ere sartzea, ze bestela geldituko zitzaidan itzulpena jatorrizkoa halako bi, ez, eta ez nuen nahi. Eta bai. Noraino sartzen zara, Aiora? Dinot bere biografian, eta agian Ani Erno orain oso ezaguna da idazle bat, baina oso idazle ez ezagunak ere, itzuli dituzu, orduan noraino sartu, ez dakit, bere testuinguruan bere bizitzan, lan egiteko edo ez, edo lanera joan, zuzenien. Ja, horre itzultzaile bakoitza dauka bere estiloa, ez, entzun nik batzui lehenengo dokumentatu, eta irakurri dena, eta obra osoa, eta biografia, eta dana hasi aurretik, ondo murgildu, eta ni izaten naiz normalean hasi nahi dut, ja. Itzultzen testuan sartzen, ja. Eta juten naiz kombinatzen normalean. Azten naiz, bintza proba iten, lehenengo baiezko eman, baino lehen. Egin proba bat, gai naiz hau itzultzeko, horrengo hilabeteak amets edo amets gaizton eta murgildu egoteko presnago. Eta gero ia hortik horrea, hori kombinatzen orduan, juten naiz itzulpena egiten, eta irakurtzen, bere obra, bere ingurukoak, eta gero referentziekin topatzean, hasi bila, eta nire hor, kanta batekin, filme batekin ibili naiz, baitere, eta kanta hau entzun, eta filme hori ikusi itan dinget. Baina, gero egiten den ere egutegia, asteko hainbat horri alde, ikusten bat denezela iristen, hori alde batera eta aurrera. Egun, 83 urte ditu, berak, esan dugu, 84 urte ditu, eta jarraitzen du, bere autobiografian garrantzitsuak izan diren gauzei buruz idazten, besteak beste, laster irakurri izango dugun, zebre itzulpena, Aiora, bagara purtsu bet, gudoi bestaldetik, vampiro batzuk, nik nahi dudalako bera irakurri eta bere gauzak irakurri. Noraino eman aldu, berak idazle moduen hori eskaintzen digu, urteetara idatzitako hainbat liburu erakusten dabil orain geuri, gertakizuna orain 40 urte edo gehiago gertatutakoa oraintxe kontatu digu, orain gitxi, bardin gertatzen da eskuartan daukazu liburuarekin. Bai, neska baten memoria hontan kontatzen du bere lehenengo gaua gizon batekin, lehenengo sexu harreman edo izan zena, eta horrek nola utzi zuen markatuta, baina kontatzen du historia gertakizun hori ia 60 urte geroago. Orduan, hori, da memoria ariketa bat egiten duna, ezagutzeko edo berpizteko, esaten du, 1918ko neska hura. Esaten du, arrotz bada niretzat, pertsona hura, baina nik daukataren memoria. Orduan, harengana itzultzeko edo egiten du ariketa bat, eta egia edo errealitate bat aurkitzeko, ulertzeko, esaten du berak, idatzi behar dula. Eta orduan da, historia hori edo gau hori kontatzen du, eta ondorengo 2 urteak edo, benetan utzizulako markatua gertaerarek. Eta saiatzen da, ulertzen, baitere argazkien bidez, eta asko egiten du argazkiak dauzka esku artean, ez dizkigu erakusten, baina deskribatzen dizkigu hitzez hitz, detailez detaile.
argazkien bidez, garai hartako prentsan agertzen ziren artikuluen bidez, kontatzen digu xe, hori memoriarik eta hori, ulertzeko neska arek zer bizi izan zuen, zer sentituzun, eta ez dakiten ez gogoratzen, ez dakit zer sentituzun, eta elipsiak daude baitere, zati hor, baina bera, esan du ulertzeko neska arek nola bizi izan zuna, eta bera esan duzu, 83 urte dauzka gaur egun, eta nola jarraitzen duen, bera baino askoz gazteagoak geran emakumeak liluratzen eta identifikatuta sentitzen, ez? Esate zen gauzak ez dira hainbeste aldatu orduan, ez? Eta zenbat, eta bera kontatzen dituen gertakizun, iaia humillante horiek, zeren kontatzen duen sexu harreman hori ere, esaten du argi eta garbi, etzela bortxaketa bat izan, baina izan zela gizonaren nagusitasun erabatekoa eta emakumearen otzantasun guztia, eta berak ziur zegoela, komentzita zegoela, hori zela bere errola, eta kontatzen du, humillazioraino iritsita taldearen aldetik jasamardun burlak eta jasamardun guztia, eta prest egon horri aurre egiteko, desira hori piztuzulako gizon batengan, eta desira horren desira dauka berak, eta kontatzen du hori dena hain modu biluzian, eta nik uste edozein adinetako edozein emakume sentitu daitekela identifikatuta antzeko gertaerekin, antzeko sentimenduekin, humillazio horren aitortza ainageriko egiten du, ez? Era garaikide hori gauza kontatzeko, esaten gabiltzena erakutsi diguten guztia, eta emakumeak bagara sozializazio baten produktuak bebai, eta desikasi behar dugula askotan esaten da, eta nolako liburuei esker, pista batzuk jasoko ditugu seguru. Bai, ez dakite beranduia, edo. Baina bai, berak ere ez, zenbat urte behar izan ditun ere konturatzeko eta ulertzeko, esaten du, ez? Garai hartu neskarak ez zuen ezer sentitzen, esaten du momentu baten. Ez dut uste momentu hartan ezer pentsatu zunik ere, edo ezer sentitu zunik. 60 urte geroago, orain dakien guztiarekin eta orain egin duen lanketa eta kontzientziazio eta guztiarekin ez, ulertzen du berbada edo ulertzeko saiakera bat egiten du idazketaren bidez. Orduan, kontotza, nire gauza bera gertatu zai berbada, ez? Hori da bere literaturaren helburu, ez? Lehenengo eta behin berak ulertzea, zer gertatu zaion, arakatzea bere bizitzako gertakari jakin batzuetan eta ulertzea zergatik gertatu ziren eta nola, ez? Bere bizitzaren egia hori bilatzea, baina egia hori ez da berea bakarrik, da egia era berean kolektibo bat denok interpelatzen gaituelako. Arrabio erraldoien aurkikuntza batek eztabaida bizia sortzen du zientzia eta kazetaritzaren artean eskulan merke gisa merkaturatzen baitituzte piztiok. Zientzia fikzioaren klasiko handienetako honek boterearen kontrako parodia dakar. Koro Navarrok ekarri du euskarara. Auto batean doa ziesean gizon bat eta emakume bat. Aurretik merkataritza gune batean begiradari gurutzatu ez badute ere, elkar ikusi dute, eta bapateko ezinegona sortu zaie. Aldago ahazterik aspaldian gertatutakoa. 40 urte joan dira ETB sortu zenetik. Taldearen iragana zein etorkizuna aztertu ditu Urkizuk, Berriako kazetariak, dokumentazioaren eta lekukoen bidez. Irakurketa erraz eta atseginekoa. Esan hori da, itzulpen hon bat dela, itzulpena ematen ez duen hori, euskaraz erraz irakurtzen den hori, baina kontuan hartu behar da, itzulpenak beste hizkuntza batzuetatik datozela, eta beste hizkuntza horiek askotan guztiz bestelako sintaxi eta egiturak izaten dituztela. Hortaz, itzulpen batek beste joskera batzuetatik edaten duen neurrian ezinbestean emango ditu euskaraz horren ohikoak edo arruntak ez diren moldeak, eta horri esker ere aberazten eta elikatzen da hizkuntza bat. Horregatik, nik nahiago dut esatea itzulpen hon bat dela, itzulpena dela igarrita ere, euskaraz ondo eta trabarik gabe funtzionatzen duen hori.